gaurko lehendabiziko elkarrizketan hasieran aipatu den bezala Iñaki Redin dugu gurekin. Paperak denontzat eta eskubideak denontzat plataformako kidea da eta urtero abenduan jardunaldiak antolatzen dituzte migrazio eta giza eskubideen inguruan. Arratsaldeon, Iñaki. Arratsaldeon. Beno, konta iguzu, zer da plataforma hau? Beno, urteak daramatzagu lanean. 2000 urtean, Elegiton, etorkin batek hil zuen neska gazte bat. Eta orduan herri osoa atera zen kalera migratzaileen kontra zauritu pilo bat eta arazo oso larria gertatu zen. Orduan SOS arrazakeriak egin zuen deialdi bat eta bildu ginen hainbat jende horren inguruan, arrazakeria hori salatzeko. 2001 urtean atzerritarrentzako legea kongresoan onartua izan zen, eta horren inguruan plataforma sortu zen. Bi gauza horiek, arrazakeria dela eta salatzeko xenofobia eta arrazakeria, eta beste alde batetik atzerritarrentzako legeak ekartzen dituen kalteak. Bi gauza horiek nolabait. Orduan, aurten 13. astea antolatu dugu abenduan. Ja, badamatzagu 13-14 urte lanean eta jarraituko dugu. Papeles y derechos denontzat izango litzateke, ez? Horixe. Bai, bertan hartzen dugu parte SOS arrazakeriak, Jaldifotin, sindikatu batzuk, Steilas, CGT, eta gero jende partikularra, ez? Baina, aste hau antolatzerakoan kontatzen dugu beste batzuekin. Esango nuke, Médicos del Mundo, Amnistía Internacional, Oxfam Intermon, UPNako talde feminista eta ikasle sindikatua, besteak beste. Orduan guztion artean antolatzen dugu aste oso bat. Hitzaldiak, laburren proiekzioak, aurten adibidez 2 antzerki oso interesgarriak, egunero dugu gauzaren bat, ez? Eta igandean, bukaeran, normalki igandean izaten da, manifestazio edo ekintza bat antolatzen dugu. Aurten, Gazteluen Parantzan, protesta ekintza edo ekitaldi bat egin genuen, poesia zoragarri batekin, eta gero abesbatza ere bai abestu zuen, eta jende asko etorri zen. Geroz, eta jende gehiago. Hala eta guztiz ere, gehiago nahiko genuke, ez? Bueno, eta zergaitik abenduan? Abenduak 10ean ospatzen da giza eskubideen nazioarteko eguna. Eta 18ean migranteen nazioarteko eguna. Orduan, bi data horien artean egiten dugu gure jarduera, ez? Eta azkeneko protesta horretan parte hartu du ere bai Iruña, Harrera hiria, Tafalla, Atarrabia eta beste hiri batzuk gora Iruñara etorri ziren ekitaldi horretan parte hartzea. Iruña Harrera hiria da lantzen ari zareten proiektu bat, ez? Bai, gu plataforma bezala bertan gaude eta entitate asko daude, jende asko, astero elkartzen gara, eta sensibilizatu nahi dugu alde batetik, eta salatu bestetik, ez? Bi gauza horiek. Bai papeles denontzat, eta bai Iruña Harrera hiria, edo esango nuke Nafarroa Harrera herria bezala, zeren bagara udal asko parte hartzen dute, eta gure nahia da udal guztietara iristea. Orduan, udal eta kontzejuen federakundeara joan nahi dugu, eta eskatu nahi diegu aktiboki parte hartzea honetan, ez? Iruñako udalak adibidez 4 pisu jarri ditu martxan joan zen astean, horrein dela 15 egun, Atarrabiak beste pisu bat, udal batzuk ari dira zerbait egiten, eta hori eskatu nahi diegu guztiei. Jendeak sensibilizatu behar da errefuxiatuek laguntza behar dutela, eta etorkinak ere bai. Bi kolektibo horiek nahi eta nahiez lagundu behar ditugu gure gizartea aberatsagoa izateko. Zein da haien egoera, zehatz-mehatz, zer da salatzen dena? Bueno, alde batetik legeak.
legeak, atzerritarrentzako legeak oztopatzen die lanean egotea. Esate baterako eskatzen du enpadronatua 2 urte egon behar dela pertsona bat lan kontrato bat sinatzeko. Eta hori oztopo bat da. Bitartean nola bizi, 2 urte horietan. Beste arazo larri bat da etxe bizitza. Oso individualista gara eta komunikabide batzuk oso titular sensazionalistak zabaltzen dute, leporatuz migrantei eta errefuxiatuei gizarte kapitalistak dituen gaitz asko. Eta jendeak horrela ikusten du. Eta gure lana da hori nolabait gelditzea, ez? Ikusten dute lana kenduko digutela. Eta ez da egia, ez digute lana kenduko, lagunduko digute, baina elkar lanean aritzen baldin bagara. Eta aberastasuna bat izan behar da, aberastasun kulturala, aberastasun gizartea solidarioagoa izango balitz, askoz ere gustorago biziko ginateke. Ze zailtasun aurkitzen dituzte etortzen direnean? Lehendabizikoa hizkuntza. Normalki ez dute menperatzen gaztelania eta euskara gutxiago. Baina nik ezagutzen ditut errefuxiatu batzu euskara ikasten ari direla. Eta benetan eskertzekoa da. Lana bilatu behar dute, atentzio edo harrera psikologikoa baita ere izan behar dute, zeren arazo asko izan dituzte ona etorri baino lehenago, eta konpondu edo saiatu behar gara konpontzen. Bestetik, gure gizartean hori etxe bizitza bat behar dute eta lana behar dute nolabait integratzeko. Eta hori oso zaila egiten zaie. Egia da, jendeak esaten du, harrera ona egiten diegula, baina ez gizarte bezala. Eta gure helburua izan behar da, gizarte hori sensibilizatu eta mugitu, kontzientziak astindu pixka bat, ez? Beste garai batzuetan, gu izan ginen, hemendik kanpora joan behar izan genunok, gerra ostean adibidez, edo lehenago, lana bila, Alemania, Estatu Batuetara hartzain bezala. Orain, etortzen dira haiek, eta beraien eskubidea da, leku seguruagoa, eta bizitza duin bat eduki nahi dute, ez? Orduan, gu errestu behar du hori. Ere salatzen da, Europak izaten ari duen jarrera, ez? Europak dituen politikak, alde batetik, armak saltzen die herrialde hoiei. Gero, gerrak daude eta errefuxiatuak mugitu behar dira. Beste alde batetik dituen lege migratorioak, ez? Atzerritarrentzako legea. Hirugarrena, momentu honetan, bere mugak kanporatzen ditu, eta Turkiarekin akordio batetara iritsi dira, eta mugak zaintzen dituzte Europatik kanpo. Hori salatzen dugu eta eskatzen dugu bertan bera gelditu behar dela Turkiarekin akordioa, mugak errestu behar da jendea horrentzat, bide seguruak eraikitzen, eta ekiditzen sufrimendua eta heriotzak. Mediterraneo itsasoan inaz 5.000 pertsonatik gora hil ziren, aurten ere 5.000 pertsona inguru hil dira, eta horren inguruan Espainol Estatuak kriminalizatu nahi du elkartasuna. Eta horren adibide da, Elena Maleno, periodista gazetaria da, eta Caminando Fronteras kidea. Orduan, berak egiten duen lana da, patera bat gaizki dagoenean eta ondoratzeko arriskuan, berari deitzen diote, eta berak itsas sorosmena, salvamento maritimora deitzen du, esanez, non dagoen patera hori, eta ea joaten den itsasontziren bat bizitzak salbatzera, ez? Eta orduan kriminalizatu dute, deitu dute deklaratzera,
eta atzo egin genuen bilkura bat Espainol Estatuaren, barkatu, Bai, lasai. Espainol Estatuaren delegazioaren aurrean, salatzeko hori, ez dagoela inongo eskubiderik. Eta ez da Elena ezaguna da eta momentu honetan prentxan entzuten da, baina Palafon, Sevillako, esango dut, suhiltzailea, Bilboko suhiltzailea, gure laguna den Begoña Ugarte, Mikelon, salatu dituzte eta epaituta izateko arriskuan daude. Ez dela kasu bakar bat. Ez da. Salatu nahi dute, eta gero anonimo pilo bat dago, giza eskubideen alde egiten duen pertsona bat, ez dakit, gaizki ikusia dago autoritate eta poliziaren ikuspuntutik. Dena den, bilkurak eta bar antolatzen dituzu hor, bai, egiten direnean jendea ere agertzen da, ez? Adibidez, UPNan, lehen niri aipatu didazu, areto guztia osatu zela, bete zela. Bai, oso interesgarri izan zen hitzaldia, ijitxoa den emakume batek dituen zailtasunaren, nolabait, proiektatu zen PowerPoint bat, izan genuen gurekin ijitxoa den neska ikasle bat eta irakasle bat. Eta aretoa bete egin zen, jende gaztea egon zen, beraz, bai. Etorkizuna ez dakigu, baina, esperantzak zabaldu behar ditugu eta ea urdina edo berdea ikusten dugu. Gainera, UPNan hezkuntza zentro batean, hezkuntza oinarri bezala hartu behar da? Beste biderik ez dago, hezkuntzatik hasi behar gara, eta gizarteak dituen baloreak edo izango dituen eta izan behar duen baloreak zabaldu eta errotu behar dira. Bestela, gizarte individualista batean ezinezkoa da gustora eta pozik eta alaitasunez eta zoriontsu izatea. Oso zaila da. Jardunaldi gehiago edo ekintza gehiago antolatzen dituzuen beste hilabete garrantzitsu bat martxoa da, ez? Martxoaren 21ean arrazakeria eta xenofobiaren kontrako nazioarteko eguna da, eta hain zabaldua dagoenez arrazakeria hor egiten dugu manifestazio bat. Sensibilizatzeko eta ikusteko, esate baterako, larruaren kolorea dela eta poliziak askotan kalean atxilotzen du beltza den bat, ijitxo den bat, ez txuria den bat, ez? Eta batzuetan atxiloketa bortitzak, Elayiren kasuan adibidez, oso bortitza izan zen, eta ikusi zutenean, poliziak ikusi zuenean gaizki zegoela gazte hau, eraman beharrean ospitalera eta zaindu beharrean bere osasuna, eraman zuen komisaldegira. Eta komisaldegian hil egin zen. Beraz, hori salatzen dugu martxoaren 21ean. Eta gero, gauza positibo bat ere bai, aholkularitza juridiko, doaineko aholkularitza juridikoa zabaldu dugu bidean den ekintza batean, ez? Orduan, astelehenetik ostegunera, goizeko 10:00-tik ordu 1:30 3 abokatu eta bolondres bat, etorkinei beharra duten pertsonei doaineko aholkularitza ematen zaie, Emiliana Zubeldia kalean, 5. zenbakian, SK duen egoitzan. Eta hori ere polita da. Eta gero beste bat, lehen ahaztu egin zait esatea, baina hauteskundeak dira, orain dela gutxi Katalunian, gero izango dira hemen, eta hauteskundetan migranteek parte hartzea debekatua dute. Gehienek, ez aktibo eta ez pasibo. Orduan, hauteskunde dagoen bakoitzean, joaten gara epaitegira, eta bertan eskaera bat egiten diegu, ea zabaltzen den eskubide hori. Bai, azkenean hemen bizitzen direlako, ere? Hemen bizi, hemen botoa eman, hori da. Eta hemen lana egin. Bai, eta legeak ere beraientzat dira. Horixe. Beno, eta bestalde, nola jakin dezakegu edo izan dezakegu zuen ekintzen berri? Beno,
zaila dugu eta orduan badago komisio bat komunikazioa lantzeko. Web berri bat antolatzen ari gara, eta gero Facebook eta Twitterren ere jartzen ditugu gure deialdiak eta gure ekintzak. Astelenero elkartzen gara, arratsaldeko 7:00 eta irekiak daude bilera horiek nahi duen pertsona guztientzat eta ongi etorriak izanen dira, bilera horietan. Nun izaten dira? Batzuetan egiten dugu Oxin, beste batzuetan egiten dugu hotza handirik egiten ez duenean Gaztetxean, baina hor Aldezarrean, Nabarreria kalean egiten ditugu bilerak. Eta webgunerik alduzue? Webgunea bai, baina orain berritzen ari da, osotara. Beraz, berritzen denean zabalduko dugu. Primeran, gainera martxoa ia hor daukagu, Hortxe dago, bai. Eta, bai. Bukatzeko bi gauza esango nituzke. Alde batetik, badago ongi etorri. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Iparralde eta Nafarroa denok elkar lan egiten dugula, eta orain martxan jarriko dugu programa berri bat, enpadronamentua. Nik ere enpadronatzen dut. Hori arazo bat da, eta orduan sensibilizatu nahi dugu jendea, udalak eta jende arrunta, horren aurrean, ez? Eta gero, errefuxiatuak asoziazio martxan jarri dute, errefuxiatuak martxan. Eta hori ere laguntzen saiatzen gara. Eta Iruña Harrera hiria barkatu, horrekin adibidez, aurtengo gauza da edo ja, ez dakit, horren barne ekintzak egiten dira da proiektu bat, ze Harrera hiria betirako izatea espero delako. Espero dugu eragina izatea, bai Iruñeko udalan eta bai Nafarroako beste udaletan, ez? Baina pentsatzen dugu hori mantendu egin behar dela, errotu behar dela, eta Nafarroa herria bezala, harrera desente ona eta duina emateko herria kapaza izan behar dela. Horretarako Nafar gobernuarekin ari gara lanean, protokolo bat zegoen, eta protokolo hori irakurri genuenean arazo asko aurkitu genizkion, estatu mailan egindako protokolo bat da, irakurri genuen Aragoien egindako protokolo bat, eta Nafar gobernuarekin batera landu dugu proiektu berri bat, eta paperan nahiko ondo gelditu da, orain paperatik errealitatera pausoa eman behar dute, baina pozik gaude emandako aurre pauso horrekin, ez? Eta hiri asko ari dira parte hartzen, ez? Bai, geroz eta jende gehiago, esango ditut batzuk. Bai, Atarrabia, Burlata, Ugarte, Ansoain, Barañain, Lizarra, Tafalla, Sakana, Baldorba, eta geroz eta gehiago, eta nik uste dut poliki-poliki zabaldu behar dela hau, batez ere kontzientziatzeko jendea, eta gero hori beharrezkoa den harrera duin bat emateko. Eta guztiok hemen bizi garelako. Horixe. Nafarroa harrera lurraldea. Hori da, bai. Eskubideak denontzat, hori aldarrikatzen dugu askotan, eta esaten dugu, berdin dela non jaio garen, ez? Hemen bizi nahi dugu, hemen lan egin behar dugu, eta hemen gustora denon artean, gizarte aberatsago bat, kultura mailan adibidez, aberatsagoa izango gara. Mami, esker, Iñaki. Ez horregatik, zuei. Eta zortan dia gauzak aldatzen, zer gertatzen den, bai. Poliki-poliki joaten den hobetzen, bai. Mila esker. Hurrengora arte.